Luisa, gure senidea piztuko den itxaropena ere, gugan sendoagoa izan dadin. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jaiko eta rege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Isaías profetaren liburutik. Egun hartan, saiatu bat emango die, nire guztien jauna, mendiotan herri guztiei. Mendiotan zentuko du. Herri guztien gainean edatua dagoen estalkian. Jende guztiak estaltzen dituen guia. Betiko ondatuko du heriotza. Txukatuko ditu jauna. Aurpegi guztietako nera markoak, eta lur osotik aldenduko du, bere herriaren lotxakizuna, hala diokoak. Eta egun hartan izango da. Hara gure jainkoa, hau da guk zabatzaile itxaro genuen jauna. Poztu daitezen eta gaia, salbatu gaituerako. Jauna izan. Zorionekoak ozanak, berak izango dira da lurraren jabe. Zorionekoak negar egiten dutenak, postuak izango baitira. Zorionekoak zuzentasunaren gose eta egarri direnak, haseak izango baitira. Zorionekoak errokitsuak, hauek iritsiko duten da errokia. Zorionekoak bihotzez garbi direnak, hauek ikusiko duteta jagoikoa. Zorionekoak bakegileak, jagoikoaren seme esango baizaien. Zorionekoak zuzenagatik erasotuak, hauen data zeruetako errenguak. Zorionekoak zuek nigatik birauka eta erasoka erabiltzen zaituztenean, eta gezurretan asmalak zuentzat esaten dituztenean. Poztu zaitezte eta alaitu, handia izango data zuen saria zeruetan. Jaunak esanak. Badakigu ez daudela betiko mundu horretan. Gure mundu hortako ibilgailea mugatua dela. Hala ere, heriotzak beti konbatzen gaitu. Beti separazioa gogorrenerako. Eta
aldiz sartu da bertan Luisa. Esan genezake guretzako instituzio bat izan dutela urte guzti hauetan. Orain dela 20 urte baiatu nintzen ni honean, Araizko baile hontara, eta lehenengo egunetik ezagutu nuen. Berari esker, hainbeste kantu, mantendu, kantatu, Jangoikoa goresteko modurik esan genezake bikainetako bat hoixe kantatzea. Gure kultura gainera oso oinarritua. San Agustinek zioen kantatzen duenak bi aldiz egiten duela otoitz. Makina bat otoitz egin ditu hemen eta Antañon Luisak. Horregatik usure handia ere, familian bezala, parrokian ere ala uzten digu, parrokia ere familia bat bailea. Hementxe bere tokia eta Antañonko elizan ere bai. Ezake bitokitakoa kasik zela. Bietan egoten baizen Luisa etxean bezala. Hainbeste oroitzapen, eta pentsatu behar dugu oroitzapenak gordetzea ere gauza edarra dela. Eta batez ere saiatu behar daukagu oroitzapen horiek gordetzen pertsona guztiekin bizitu izan duenak. Haien bizia gure artean ere nola baitere, hola luzatu egiten da oroitzapen guzti horiek bihotzean gordetan. Zenbat aldiz zenbat konversazio, emakume zuzena zen, emakume gauzak esaten zituena alaia, beti tertuliako gogoa zeukena, zenbat aldiz, bazkaritan, edo zeratzen surtidoren, edo ediz atarian, zenbat aldiz, zenbat oroitzapen ederk, bihotzean nik behintzat gordeko ditudanak, eta denok izango dituzue hainbeste gauz gordetzeko. Eskatzen diogu Jangoiko onari. Berak kantuz hainbeste aldiz adoratu zuen Jangoiko on horri. Eman bezaiola betireko atsedena. Goiko zeruatan aingeruen koruekin batera Jangoikoa adoratu bezala eta handik ere gure alde egin bezala Luisak.
Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu badago gitako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzen azikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman ziren esanez. Hartzazue eta jak guztio gutatik, hau ere gorputzara da, zuentzat emango dena. Afagoloan berdin galizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio gutatik, hau ere okuraren galizara da, itun berri eta proiektuaren moduan, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egiztue hau nire horretan. Zuri eskerrak emanez, aldarean zure sartutzari onartu